Munduak guztiontzat beharko luke. Aspanif. Ane piratak medikuaren gana joan behar izan du bizikletan zebilela erori eta besoan min hartu duelako. Erietxeko itxaron gelan topatu da Uxuerekin. Mina laukazu? Mina daukat eta urduri nago. Ez zaizkit medikuak gustatzen. Lasai, ni mediku askorekin egonen ohitura nago. Eta gu lagundeko daude. Zu ere erori egin zara bizikletan? Espainian min hartu duzu, ezta? Tira, askotan erori nahi bizikletan. Baina Espainiakoa ez du bizikletarekin egin. Jaioten idaukat Espainia berezi. Jaiotzetik? Bai, Espainia eta Agozabaia ebagin duela jaio nintzen. Geroztik ebakuntza bat baino gehiago egin dizkidate. Baina gero eta hobeto nago. Horregatik zaude medikuekin ohituta. Nik ere makina bat mediku pasa behar izan dituen marrazo batek hankaian zidanean. Marrazo batek? Marrazoaren asmatu egiten du. Patakon hanka bakarrarekin jaio zen. Benetako pirata altzara? Marrazo bat, beldurgarria izan behar du. Tira, ni bezalako pirata ausartek beldurra zer den ez dakite, baina egun hartan... Aldiero desberdin kontatzen du marrazoaren istorioa. Eta zuk, ze abenturatan egin zenuen Espainian duzun Normania. Jaiotik abentura zoragarrian. Uxueri ere, marrazo batek egin zion koska urrutiko itsaso batean abenturan zebilela. Egia esan Uxue ere pirata ausarta da. Marrazorik ez du gainditu, baina bai txikitatik ebakuntzak, mediku kontsultak eta beti irribarrez. Badakizu, Uxue, marrazo horrek zure irribarrea lapurtu nahiko zizun. Inoiz ikusi dudan irribarrerik politena daukazuta. Hane, zato, zea zer moduz dagoen beso hori? Asko zobeto nago, etxera joateko moduan. Hanerik marrazo baino beldur ondiagoa ematen diote medikui. Lasaiane, hauek ez dute koskarik egiten. Belarriekin entzun gura du, besamotz eskuekin